Aizazu suantxa, zer modu daukazu, pobre bainan alegre zer esain dugu. Soka batekatzu, lotu behartzaitugu, bainan ez dizutu. Agintzen diguten aiein biharko dugu. Jaunak esazute zer dan motibua, ni preso eramateko sokaz lotua. Guk dugu kargua, zu eramatekua behar dan lekura. Anaginduko dute gainerakoa. Joan behar dugu guazen, geren biajian, baina luzatu gabe gaituk etxian. Norbaitek tranpian, galdu nau mendian, baina bitartian. Ez da libertaderik gure artian. Hau da komeria nere jangoikua, arratoi bat da hemen ni ainekua. Horren alkantzua, hauntza ainekua, ez du indar gaiztua. Ogi osoarekin noiz nahi dijua. Amabi urtetan, aizen bat gauetan, negarrez egondu naiz kartzela honetan. Griluak hanketan, zorriak mantetan, janotza bestetan. Ezer gutxi ziok gaur 8 sosetan.